kaixo, arratsalde on guztioi. Gaurko ekonomia sozialari buruz hitz egiteko 3 gonbidatu ekarri ditugu. Hernaniko udaleko Xavier, Argiako Estitxu eta Kule Estudioko Karmele Ekintzailea. Beraiei emango diogu hitza eta hizketaldi honek 2 saio izango ditu, 2 tarte izango ditu, non gonbidatu bakoitzak bere tartetxo izango du hitz egiteko. Eta gero galdera irekiak izango ditugu, beraiei galderak egin ahal izateko, eta edozeinek edozein galdera badu, bere hitza har dezala lasai asko galdetu ahal izateko, bai? Eskerrik asko eta Nahi tokatze lehenengo izatea, atxaldeon, da lehenengo eta behin eskerrik asko altolatu dituzuen hitzaldi hauetako gonbidapena luzatzagatik, kasu hontan Hernaniko udalai, ez? Eta ze aproposa gaurko izenburua gauden testuinguru hontan, ez? Nola ekonomiak jendarte baten beharrai edo erantzun behar dien, ez? Ze oinarrizko beharrak ikusi ditugu asko diala egoera normal batean eta pandemia bateko handik ere ageriago utzi ditu oinarrizko beharra hau zeintzu dian eta zalantzan jarri du mentzat hausnarketa hortara bultzatu gaitu, ez? Ekonomiak oinarrizko behar hauek asetzote ditun beharko luken modun behintzat, ez? Gaurko nire hizketaldiei dagokionez edo pixkat hausnartzea edo izango litzake asmoa nola administrazio publiko batek kasu hontan udalak eta Hernaniko udalak ekonomian edo ekonomiaren bitartez jendartean dauden oinarrizko behar hauei nola erantzun diezaieken, ez? Eta galdera horri erantzuten saiatuko naiz, ez? Udal batek eragin dezake hortan ekonomian eta jendearen behar izan hoiei erantzutian. Kontua da, kontutan hartu behar degula administrazio publiko orokorrian ekonomian eta barne produktu gordinean ze eragin duten, ez? Eta horrek gero ekonomian bertan ze eragin duen, hau da, gure kasun Hernaniko udalak 25-28 milioi euroko aurrekontua izaten du urtero urtearen arabera, ez? Izanean sarrera eta hoien arabera. Karo, 25-28 milioi, badia milioi batzuk herri bateako, ez? Orduan, administrazioa izan daiteke motor bat, neurri batian, badakigu enpresa pribatua beti gehiago izango dela, ez? Baina administrazio publikoa izan daiteke motor bat ekonomia suspertzeko edo jarduera batzuk bultzatzeko, ez? Ekonomiaren baitan, ez? Eta ustet udal bati dagokiona dela paperoi eukitzea tokiko edo bere herriko ekonomia hortan, ez? Eta gakoa nun dago, zer modutan egiten ditugun gauzak, ez? Hau da, sistemak beti emango gaitu modu tradizional batean jokatzea, ez? Enpresa handienak dienekin lan egitea, horretara gaudelako ohituak, ziurre aski, hoiek emango digutelako konfiantza gehien, baino ez dakigu zatik, igual justifikatu ere ez dago, baino tendentziak eraman gaitzake modu tradizional batean jokatzea, ez? Eta egin behar duna da hausnartu, ez? Gure kasun 25-28 milioi horiek kudeatzen nahi ganean, zer nolako kudeaketa egiten nahi gea, eta horiek erabiltzen nahi momentuan zer ari gea sortzen, ez? Ze ondorio sortzen ditugu egiten deun erabilera hortan, ez? Orduan, nola baitengo litzake ohiko moduan jardutearena edo pixkanaka aldaketa batzuk sartzen jutearena, ez? Egia, ez dara barita magiko bat, ezin dela edo bide bat edo beste bat hartu, ez? Ez gaude isla batean eta ez gaude islatuak mundutik, ez? Mundu kapitalista batean bizigea, tendentzia kapitalistak baitugu denak, nire honen gandik hasita, baina gure jardunian ere sartu ditzazkegu pixkat aldaketarako edo nolaiteko zantzu batzuk edo esperientzi batzuk, ez? Honek indarra eskatzen du, hau da, lehen esaten una, ez? Kontzientzia jartzia zer aigea, zer eragiten dugun, eta kontzientzia jartzia hildo bat markatu nahi degula eta gauza bat egin nahi degula, ez? Indar politiko bat, apustu politiko bat izatea, baina ezin dugu ahaztu maila teknikoan, administrazioan, kasu honetan udalean, maila teknikoan ere adostasunak ere bilatu behar diala eta beraien laguntza edo elkarlana beharrezkoa genukela, ez? Azken finean, plano politikoan nahi batzuk izatea, gero maila teknikoan jarraipenik ez baldin bada oso komplikatua dela, badakigu.
Orduan maila politikotik nola eragin dezakegu? Ba, aipatzen duen hausnarketa horiek igual maila teknikora eramanaz, ez? Landu ditzagun teknikoekin guk burun dauzkagun hausnarketa horiek, ez? Eta gure kasuan Hernaniko udalean, ba, egin ditugu olako gauzak, ez? Egin ditugu ba, formazioak edo lantalde bereziak olako ba, gauzetaz hitz egiteko, bai tokiko garapenaz edo gero aipatukoeten ekonomia sozialaz, ez? Orduan, nik ustet, argi gelditzen dela, ez? Udal bat izan daiteke motor ekonomiko bat, ez? Badu garapenerako gaitasun bat, bere lurralde mailan, kasu honetan herri mailan, eta hemen hausnartu behar duguna da, berriz beste hausnarketa etorriko litzatekena da, zer dan tokiko garapena, ze motatako garapena nahi deun, ez? Aurrekoan Hernanin ere olako balantze bat eta jardunaldi batzutan hoi hausnartze genuen, ez? Garapena zer da? Etengabe hazi, beste printzipori kontutan ez eukita, eta uste gu eskualde oso onian gaudela kokatuak konparaketak egiteko, ez? Donostiarekin muga egiten dugu, bale esartek eta bai Hernanik, eta askotan pentsatzen du, Donostiak daukan garapen eredua bezalakoa daukagu, nahi dugu izan. Zauraski zantzu asko izango ditugu, eta gauza asko ondo iten nahiko dira. Baina Donostiarrei entzuten zaienean beraien herrin arrotz sentitzen diala, eta behin eta berriz entzute deboi, ostras, ba igual zerbait, neri mentzat iruditzen zait, zerbait ondo ez dijuala, ez? Orduan, garapen hori zer oinarrituko genuke? Ondasunak izan, aberastasun ekonomikoan oinarrituko genuke bakarrik, gauzak euki, baina badakigu gauza horiek eukitzia mugatua dela, ze gauzak ez diala infinituak, ez? Eta gauzak denen artean ez diala banatzen. Gauzak gutxi batzuk izate dituztela, maila handiagoan behintzat, kontrola handiagoa dutela, eta horrek behakin eredu asistentzialista bat ekartzen dula, ez? Ni daukat ondasuna, ni daukat gehiago, bueno, lagunduko dizut, baina beti lotuta aukiko zaitut, ez? Nik daukatelako kontrola, ez? Hori izango litzateke garapenako eredu bat, eta beste garapenako eredu bat izango litzateke, tokiko garapen jasangarria edo izango litzakena, ez? Bertakoan oinarritu eta bertakoa errespetatuko lukena, ez? Joera berdinzaleago bat eukiko lukena, demokratikoago bat, eta ondasunak pilatze hortan oinarritu baino beste hildo batzuk edo printzipiotzat hartuko lituzkenak, ez? Esaten nuna, izaera demokratikoago bat izatea, berdinzaleagoa izatea, eta norbanakoak eta kolektiboak beraien artean ere elkar jarduteko gaitasuna eukitzia, ez? Ze aurreko ereduan esaten unan, tradizionala nolabait ditzagatik, askotan harremantzeko eredua zein da, botereadunak, ondasunadunak, harremantzen da kontrol batetik, ez? Edo kontrol posizio batetik eta bestia azpiko maila batean utzita, ez? Beste eredu jasangarrian, tokiko eredu jasangarri hontan, ikusten dugu, joera berdinzaleagoa edo izango litzatekena, ez? Eta aberastasuna ez izatea bakarrik gauzak eukitzia, eta gauzak bukatu itea, bai? Eta gauzak gaur badauzkazu eta bilarrez, ez? Orduan, bigarren eredu jasangarri honetatik lotuta, edo honetatik abiatuta, itzengo nuke ekonomia sozial eraldatzaile, ez? Nolabait ere, ezaugarri arau eta logika propio eta berezituak dituen eredu ekonomiko bat izango litzatekena, ez? Soziala izango litzatekena eta eraldatzaile ere bai gauzak eraldatzea etorriko litzatekenak, ez? Eta da, oinarrian zer dauka, ez? Lana edo ekonomia zer da, diru iturri soil bat, ez? Askotan esaten dugu lana diru iturri bat, baino zerbait gehiago ere bada, ez? Eta izan behar dula pertsonan ongizatea bermatuko duen zerbait. Hau maila, hola pixka teoriko eta nire hausnarketa ez aditu, lehen aditu edo komentatu ez aditu ontatik edo abiatuta, ez? Bale, hau maila teoriko hau, askotan esan daiteke, nola jetxi praktikotasuna, ez? Eta udal batek eukidezaken indar eremura edo, ez? Gure udala 21.000ko udal bat, 21.000 biztanleko herri bateko udala, udal ertain bat, zer egin dezake, ez? Nola praktikan jarri hau. Bueno, gu dauzkaguna da, nolait gaur gehien bat azalduko izkizuet, 3 puntu ekonomia sozial eraldatzailean edo udalean aplikatzen ditugunak,
pixkat garatunak edo dauzkagunak, ez? Eta honek erakutsiko luke adibidez, udal batek ze ekarpen egin dezaken, ez? Gureak egiten duna bezala. Batetik, parte hartzea egongo litzateke, lehen esate genuna, ez? Jendearen parte hartzeak ongizatean badulako garrantzi bat, eta parte hartze ahalik eta demokratikoen eta berdinzaleena izatea. Bestetik, erosketa publiko arduratsuana, izanen lehen esate genuna, udal batek milioi batzuk gestionatzen ditu. Nola gestionatzen dunan arabera, horrek ondorio batzuk ere izango ditu, ez? Orduan, hortan ere harreta jartzia, eta gero, azalduko ezkizuet ere, ekonomia sozialaren baitan gure herrian, eta gure eskualdean hemen bete herriburuntzan martxan dauden proiektu batzuk. Bueno, Hernaniko udalan kasuan parte hartze foro ugari dauzka, ez? Hernani erabaki ekimenaren barrun izendatzen ditugu denak, eta foro desberdinak izateaz aparte, daukagun igual ezagunetakoa edo inpaktu handiena dunetako bat da aurrekontu parte hartzailenak, ez? Urtero, gure inbertsio gaitasunetik 500.000 euro herritarren eskura jartzen ditugu, herritarrek erabaki dezaten 500.000 euro horiek zertan inbertitu. Prozesu bat da, ja 8-9 edizioa edo genuen aurreko urtean, 19an alegia, ze 20an pandemia dela eta bertan bera utzi genuen, eta ikuste genuen aurrago komentatuko, parte hartze praktika, generaman praktika horrek ere hausnarketa bat ere behartzula, ez beste salto kualitatiboa bat edo emateko. Bueno, pues aurrekontu parte hartzaileena hori da, ez? Prozesu bat da, nun herritarrek parte hartzen duten fase desberdinetan, lehenengo proposamenak aurkeztuz, proposamen horiek filtro politiko bat pasatzen dute, adibidez, proposamen batzuk egoten dira, udal eskumeneko gauzak ez dianak, ez? Olako kontuak egon daitezke. Edo bateragarriak ez diana legeekin, edo olako kontuak filtro bat pasatzen dute, ez? Behin filtro hori pasata, teknikarien gana iristen da. Teknikariak egiten dutena da, bueno, herritar batek egin duen proposamen hornek ze inpaktu ekonomiko dauka, ez? Kalkula edo egiteko. Eta gero, badago, batzorde eragile bat, hauek denak edo aztertzen dituna herritarrek osatzen dutena. Prozesu hauek pasata gero, hilabete batzutako prozesua izaten dela, ateratzen da zerrenda bat, eta bai, webgune bitartez, zen etxetara bidaltzen den nolako kartiletan, herritarrei emate zaie aukera, 10 aukeraketa egiteko, eta 10 bozkatuenak izango dira gero urrengo urteko udal aurrekontuetan sartuko ditugun proposamenak. Batzutan bat egiten dute udal gobernuak ja gure proposamenan edo egina dauzkagunekin, eta beste batzutan ez. Parte hartzai dagokionez, urtero aldaketak edo duten dira, 1000 pertsona inguruk hartzen dute parte. Gero hor dago hausnarketa, ez? Parte hartzen ze kalkulatu behar dugu. Aspektu kuantitatiboa edo kualitatiboa, ez? Hor, segun batzuk zer interes dauzkaten, lektura bat, irakurketa bat edo beste bat egingo dute, ez? Gu iruditzen zaigu 1000 pertsona inguruk parte hartzia, badala prozesu potente bat, ez? Ariketa hori egin dutelako, ez? Bai irakurri, proposatu, bozkatu eta lan hori ere hartu dutelako. Printzipioz 16 urtetik gorakoekin hasi ginen, eta azken 2 ediziotan jetxi genuen 8 urtetara. Honek sortu zuen polemika politiko bat, oposizioko alderdi nagusia ez zegoen ados, ez zuen berarentzat ulertezina zen nola 8 urteko ume batek ariketa hau egin zezaken, ez? Eta esplikatzen saiatu ginen, ez? Hezkuntza ikuspegi batetik ze garrantzitsua zen, eta gero irakasleek eta komentatzen zigutelako, ez? Ze ariketa politia izan zen. Ez da ume bati eman eta nahi duen aukeratu, ez da? Landu behakin, zer dagoen proiektu bakoitzan atzetik, eta hola, ez? Eta oso interesante izan zen, eta ikastetxek ere baloratzen zutena, eta praktikan jarri eta jarraitzen duguna, ez? Esan bezala, pandemia dela eta bertan bera utzi genuen, eta ikuste genuen, urte batzuk egin ditugu parte hartzea, aurrekontu parte hartzen prozesu hontan, modu hontan, guazen hausnarketa bat itea, denbora bat hartza hausnarketa bat iteko, beste salto bat emateko gaitasuna ikuste genulako, ez? Hau egin izanak, kokatze gintun, igual beste salto ambizioso bago bat edo egiteko modun, ez? Hori parte hartzea eta aurrekontuei dagokionez. Gure herrin baditugu parte hartze eta erabakigune foro desberdinak.
dauzkagu urte tradizio handia duen berdintasun kontseilu bat, kooperazio talde bat badaukagu, gazte kontseilu bat, auzo elkarteen zabat ere, foro bate bai, adinekoen kontseilu bat ere sortu genuen, batzuk tradizio gehiago dute, beste batzuk berriagoak eta dinamika desberdinekin. Baina saiatzen gana da, kontseilu hortan hartzen dian erabakiak gero udalak asumitzia. Bai, hau da, berdintasunan inguruko erabakiak hartzen ditunak kontseiluak, udalak gero bere batzorde informatzaileetara ekarri, bere prozedura administratibo guztira, baina asumitzen deu udal erabakia balitz modun kontseilu horrek edo hartu duna, ez? Esan bezala, diagnostiko baten baitan gaude, zer daukagun hobetzeko, zer aukera dauzkagun, eta aurrera behi da zer egin nahi dugun. Parte hartzeak bere alde negatiboak baditu, hasiko naiz negatibotatik, positiboak bukarako utzi eta nolabait ere resaltatzeko, ez? Negatiboak praktikan eta hau maila teknikoan asko landu beharreko kontu bada. Prozesu bat edo proposamen bat obra baten proposamena balin bada, denboran atzatzen du, prozesu bat egiten nahi galako, ez? Jendearekin. Azkartasuna eta presa balin badaukagu, ez da igual modurik egokina. Baina presa ere ez da modurik egokina, urgentziak ez balin badia behintzat, udal gestio bat egiteko, ez? Eta alde positiboa zein da, balen esate genuen, txikitatik parte hartzen ohitzen nahi balin baga jendea inplikatuago gongo da, ez? Eta gero, jendeak parte hartu balin badu proiektu bat erabakitzen diseinatzen, horrekiko gero dagona txikimendu askoz ere handiagoa da, ez? Eta sortzen den komunitatea eta saria jendean artean askoz ere kohesionatuagoa eta harremanak askoz ere intentsuagoak eta politiagoak izate dira, ez? Orduan, dena parte hartze prozesu bidez, noski ez, egunerokoan egun batetik beste edo momentu batetik beste erabakiak hartzea tokatzen zaigu, baina prozesu importanteak diranak parte hartze bidez, oso interesantia da, ez? Beste kalitate bat eukitzen dutelako hartzen dian erabaki horiek. Beste aipatzen unez, gure udalean nola aplikatzen dugun ekonomia sozial eraldatzaileko edo kontzeptu batzuk, ez? Erosketa publiko arduratsuarena. Hau oso importantea dana udal gestioan edo aigeanean. Esan bezala, milioiak kudeatzen ditugu. Milioiak kudeatze hortan, herri baten, Hernanik 25 milioikin, Euskal Herri mailan inpaktu txikia du. Baina herri mailan, Hernani mailan edo eskualde mailan badu inpaktu pixka bat, ez? Orduan, nola kudeatzen dugu erosketa publiko arduratsua, edo zen ideitzei erosketa publiko arduratsua. Hemen importantea da jakitia, askotan udalian gaudenak lanian egunerokotasunean ematitu jakintzat gauza asko, ez? Guk gauza batzuk zuzenean diru kopuranen arabera zuzenean esleitu itzazkegu, horiek guk saiatzega Hernaniko eta eskualdeko enpresakin egiten, are gehiago balin badia ekonomia sozialera eraldatzailean baitan daudenak, eta gero, diru batetik gora lehiaketa publikoak egin behar ditugu, hau da, edozein enpresari eman martzaio aukera aurkezteko, ez? Legakala esaten dulako eta berdintasun printzipio bat badagolako. Hor zertan jokatu dezakegu, sartu itzazkegu, ekonomia sozialeko hainbat aspektu puntuagarriak izan daitezkenak, edo baldintzagarriak, ez? Bat aipatuko eguneroko gaurkotasun handiakin dauna da, hizkuntzaren kontua, ez? Gu gure plegu guztitan, kontratu handu guztitan, sartzen dugun derrigortasuna euskerarena, ez? Udalak ditun hizkuntzea irizpide berak erabil behar ditugula enpresa horrek derrigorrez. Eta hori urteetan aplikatzen dugu, ez? Naiz eta orain sententziak deialdi publikoetan sententzian bat kontrakoa izan. Edo puntuagarriak izan daitezke ekologiarekin zerikusia dituzten aspektuak, ez? Orduan, adibidez, bi plegu askar denboran luzatzen nahi nezelako, ez? Bi plegun adibide, aipatuko ditu, 2017 atea genitun etxez-etxeko laguntza zerbitzua. Badakizue, zerbitzu sozialetan dagoen zerbitzu bada, etxetara zaintza lanak egiten ditunak. Ez dauka konbenio, hitzarmenik, konbenio kolektiborik ez dauka, eta baldintzak ere ez dira onak. Gu plegutan sartu genuen, inbertsio ekonomikoa egin genuen, handitu genuen ekarpena, eta sartu genuen pleguetan, enpresa horrek, irabaztezun enpresak, zer
soldata ordaindu beharko zien langile horiei eta pixkanaka igoerak plantatu genitun, ez? Eta hogain tokatzen zaigu 2021ko maiatzontan, ekaina maiatzan, enplegu berriak ateratzea eta iga lantzen sindikatuekin, konbenio bat egiteko asmoa dutela eta gu konpromiso hartu dugu udalak ekarpen ekonomiko handiago bat egingo dula, konbenio hori errespetatu ahal izateko. Eta beste bat ere oso interesantea gure zahar egoitzako sukaldearena, ez? Pentsatu, gure zahar egoitzan urtean 50.000 menutik gora ematen dira. Bai, kontratua da 1.752.000koa, osea, dirutza bada. Hor klausula batzuk sartu genitun derrigorrezkoak etzianak, baino puntuagarriak zianak, kalitate ziurtagiriak ziala, zero emisio elikagaia garraiatzeko momentuan, 0 kilometroko irizpideak zirala eta horri esker lortu genuen esleipena irabazizun enpresak Hernaniko etxalde batekin, Karabeleko etxaldeakin, hitzarmen bat egin, eta barazki guztik Hernaniko etxalde horrek edo hornitza, ez? Orduan, badauzkagu guk puntu txikiak edo ekarpen txikiak egitea nolabaiteko eredu tradizional horri edo eskema batzuk aldatzeko, ez? Eta enpresa hauek sartu behar dute lehiaketa potenteak dialako, milioietaz hitzeiten nahi galako eta interesatzen zaiolako sartzea, ez? Eta orduan, joera batzuk edo aldatzen joan gaitezke, ez? Eta gero beste esaten un ekimen puntualak, ez? Hernanin edo eskualdean ditugunak, Hernanikoetan zentratuko naiz guk baserritarren eta lehen sektorei garrantzia handia ematen nahi gea, lehen aldiz diru laguntzak atera ditugu eta elkarte bat sortzen laguntzen nahi gea, beraiek saretzen laguntzen nahi gea, beraiek antolatuak egon eta indar gehiago eduki dezaketen merkatu hontan ere, ez? Beste ekimen bat ere mikrokredituena daukagu, FIARerekin egiten deguna, banka sozialakin egiten deguna, bazterketa arriskoan egon daitezken pertsonak, diru laguntzetan sartzez diran kontzeptuak nolabait ere erantzuteko eta banketxe batean inoz prestamoa lortuko ez zuten, ez? Izan ditugu ikasketak homologatzeko, gero lanian aukera gehiago ukitzeko, ez? Diru bat kostatzea. Zuk ez baldin baukazu bitarteko ekonomikoik, banku batek ez dizu emango, ez? Interes zeroko mikrokredituak dira 4.000 euro artekoak, ez? Eta gero, Goienerrekin ere hitzarmena daukagu, bazkidegea, Fagoiaga daukagun zentrala ere kudeatzen nahi dira, eta uain eskuartean lantzen nahi gea, eta aurrekoan aurkeztu genuen publikoki, uain dela 2 aste, energia berriztagarrien komunitatea sortzaren Hernanin, kooperatiba bat sortuz, udala parte izanez, eta udala mentzat izan dadia horren sustatzaile. Eta igual hemen utziko ez eskualdekoak ere bagenitu, baina eskualdekoak igual ezagutuko dituzue zuek ere hemen lasarten eta honeaino. Eskerrik asko. Orain dela 4-5 urte hasi nintzen proiektuarekin, diseinuko ikasketak egin ditun Bartzelonan eta jarraian moda jasangarrian zentratu nintzen pixka bat eta Madrilen master bat bukatu nuen. Eta herrira itzuli nintzenean ikusi nuen proiektuarekin jarraitu nahi nuela eta bertako artisauekin lan egin nahi nuela. Nahiko zaila zegoen lokal bat hartzea eta hasieratik dena neuk egitea, orduan ekonomia zirkularrean zentratu nintzen eta pixkat hasi nintzen material lokalak erosten, jasangarriak izan zeila eta moda iraunkor bat edo berrerabilgarria izan zitekeen konplementuak egiten hasi nintzen. Hasi ginen lehenbizi dendetan saltzen, eskualdeko dendetan, eta gerora herrita ezberdinetako azoketan ere saltzen genuen, baina azkenean jendeari iristea oso zaila zen. Orduan beti toki fisiko baten atzetik nenbilen jendeak ezagutzeko gure produktua eta beste artisau ezberdinen produktuak. Eta 2019an gurasoen bitartez lokal bat genuen eta berritu genuen pixka bat eta pop-up antzeko bat egin genuen emakume sortzaile ezberdinekin, gehientsunak eskualdekoak ziren, Lasarte, Hernani, Donosti, Tolosako artisa ezberdinak eta herriaren edo herritarren aldetik ikusi genuen baloratu zutela gure lana, positiboki Gabonetako pari gehientsunak hortik erosi zituztela
eta pixkanaka zero zaborreko produktuak ezagutzen hasi zian, bai kosmetika ekologikoa daukagu orain, eta pixkanaka hasi gera artisau ezberdinekin lanean, eta gaur egun estudioa ja martxan daukagu. Lehen urtean ireki behar genuen 2020ko martxoan, baina pandemiarekin ateak istea obligatu gintuzten. Eta etxetik hasi ginen udal ezberdinak, bai Donostiko udalak eta bai Hernanikoak hasierate maskarillak ez zeudenean eskatzen zituzten jostunek maskariak egiteko aukera baldin bazuten egiteko, orduan hasi ginen kolaboratzen artisau ezberdinak maskariak egiten, eta gerora kulen bitartez guk ere etxean josten hasi ginen. Eta udalaren ostean, kuleko proiektua martxan jarri genuen, emakume sortzaile ezberdinekin kontaktuan jarri ginen, eta ikusteko ze produktu dauzkagun. Gehientsunak kosmetik aldetik ekologikoak dira. Eta produktu ezberdinak dauzkagu. Hauek dira emakume sortzaile ezberdinak ditugunak gure estudioan. Lehenengo argazkian ikusitzak izan inurrikoak, herritarrak direnak. Beraiekin hainbat proiektutan kolaboratu dugu. Beraiek minbizia oraintxe pasatzen ari diren familiekin edo zuzenean edo zeharkakoan pasatzen ari laguntzen diete, eta guk ere gure alorra edo gure alea jarri nahi genuen. Orduan beraien produktuak estudioan dauzkagu, eta orain proiektu berri bat daukagu zapi ikusi dugu minbizia pasatzen ari den jendeak edo diagnostikatzen diren garaian turbant edo zapiak aurkitzeko zailtasunak dituztela, edo eta oso zartutan horretzen direla, eta zerbait modernoago egin nahi genuen, eta kolaboratzen ari gara beraiekin laster zapi berri batzuk ateratzeko behar duenei donazio gisa eman nahi duzutiko. Gero beste proiektu daukaguna Afrikar Ugandako emakumeekin da. Orain dela 2 urte, Bolondres bezala Ugandan egon ginen, Mukano Lagun proiektuarekin, eta bertako emakume eta nerabeekin josten irakatsi genien, eta boltsa ezberdinak egin genituen bertako oihalekin, sartera ekarri genituen, eta gure estudioan ditugu salgai, eta horrekin kolaboratzen dugu 15 euro balio dute boltsak, eta umeen hezkuntza edo eta janaria izan dezaten. Eta hoxe da guztia. Nik kontatuko detena da esperientzi zehatz bat, argiakoa, eta da pixkat nola soldata sistema aldatu genuen. Duela 7 urte edo izan zen, eta horren jatorria izan duzan krisia. Etzan izan ideia ezkertiarrek eraman gintuztela soldata parekatzea, baizik eta bazialaia bolara bat ez ginen agai paga estra kobratzeko, eta esan genuen, hori da praktikan soldata jaistea, ez? Baita ere, danan oinarrian dago azkenean argian langileo gehala jabe, komunikazio proiektuaren jabe geha bertako langileak, eta horri eskerdia posible gauza erabakiak hartzea, ez? Orduan ikusi genuen, soldatak murriztu behar genitula, eta, oinarrizko soldatak bazialaia nahiko apalak, eta horiek ezin genitula ikutu, ez? Orduan, goiko soldatak ziala jetxi behartzianak. Baita ere, historikoa zen, errepikatzen zala prozesu hori, goikoak jetxi, bekoak mantendu, eta pixkat garai hartan zuzendaritzan geundenak hasi ginen pixkat ikusten horrek zentzu handia bazeukan, eskailera bat, baina eskailerak parekatzen dihoaztenean, azten ezinbestean, horrek ekartzen duna da pixkat hitz egitea lanari buruz, ez? Eta zer baloratuko dan, eta zenbat postu desberdin dauzkagun lantokian, eta bakoitzarenak zenbat diru balio duen, eta horrek ze ardurarekin dagoen lotuta, ez? Eta, horrek denak eman zigun bide pixkat, gehiago hitz egiteko lana nola ulertzen genuen, ardurak nola ulertzen genituen,
pisu ekonomikoak nola eragiten duen botere harremanetan, eta, bueno, iritsi ginen gogoetatako bat izan duzan, askotan, hori, oso diru gutxiko aldea, nahikoa dela, gure artean mailak sortzeko, ez? Bai, goitik bera, goikoak pentsatzeko, berari dagozkiola, gauza pila baten erabakiak hartzea, bera dalako kargu hori daukan eta tokatzen zaiola, eta bai bekoak pentsatzeko, beste batek tira dezala, ez? Hortarako da, bera goiko bat horregatik. Askotan ez dago lainbeste dirutan, baizik eta gure artean, nolako harremanak sortu eta elikatu nahi ditugun, ez? Pixka Xabileno aipatu du, ez? Igual gauzak egiteko joera orokor hori zergatik reproduzitzen dugun, ez? Eta, ordunen oso ariketa sinplea izan duzen, eztabaida hori elikatu genuen, hitz egitea nolako harremanak nahi genitun, eta baita ere galdetzea, nahi algenun jarraitu eskalera sistema batean eta ardura desberdintasunak eukitzen eta horri dagozkion diruak banatzen, edo nahi algenun pixkat beste eredu baterantz jo, ez? Eta nik uste denon aldetik sorpresa izan zala, denok nahi izan du genula beste eredu batea pasatzea, zen lehenengo jo genuen garai hartan goiko eskalerak zituztenetara, ez? Esan dugu bezala, etzian aldeak oso handiak, urtetan orekatzen juntzalako, baina nola jende horrek esaten zuen, berak igual nahiago zula ere karga batzuk arindu. Igual urte asko zera matzala kargu batzuk betetzen, eta biharko egunean pentsatzen bazun bizimodua pixkat aldatzea, guraso izan naizulako, edo urte betez kanpora jo naizulako, edo kirola gehiago egin naizulako eta gutxiago argiako gauzak buruan gutxiago euki, hola irabaziko zula margena, ez? Askatasun irabaziko zula. Edo beste batzuk ere sentitzen zuten, ia dela bere garaian baloratu ziala bereien lanpostuak modu batea eta hola, baina, ez zeukatela ere inongo enpeinorik jarraitzeko gauza haiekin, ez? Eta zer esanik ez, normalan bezala, ordu arte gutxiago ordaintzen kobratzen zutenek, igotzea normalean denek ondo hartzen dugu, ez? Baina baita ere bereiek ere ikusten zuten, aukera bat zala, azkenean ardura berriak hartzeko eta trebetasun gehiago garatzeko bezala, ez? Orduan, zuzendaritzak pasatu zuen denbora dexente gai honi buruz hitz egiten eztabaidatzen eta hola, eta egin genuna izan zen akziodunen artean prozesu bat, ez? Pixkat Hernanikoak esan duenean bezala ez dira erabakiak azkarrak izaten, baina ez da beratxak izaten dian prozesu horiek, ez? Eta, plantatu zian galderak pixkat hortik izan duzian, ez? Ze bide hartu nahi genuen? Guri bi bideoiek okurtzen zitzaizkigula, ez? Eskailera mailari eustea, eta orduan hasi beharko genuela denon artean adosten zeintzuk dian perfilak eta zeintzuk dian mailak, eta beste bide bat irikitzen zala, pixkat parekatzera jotzea, ez? Bi horiek bat zeudela eta berri hirugarren biderik okurritzen zen. Eta pixkat oinarrizko galderak plantatu zian garai hartan denon artean erantzuteko, ez? Sistema bakoitzak zer eragiten duen gure artean, zer harreman sortzen dituen, eta zer lan eredu sortzen duen, eta zer norantz jo nahi genuen, ez? Hartu zian olako prozesu bat izan zen, lasai eztabaidatu zana, eta bukaeran ikustea egin genula alako, erabaki hartu behar zan momentu eritsi zan, eta ez naiz gogoratzen justo zen bat ginen, baina gogoratzen naizena da boto guztiak izan duziala denak nahi genula bide hori egin, eta bat hasten ditu intzala, ez zuna ingarbi ikusten, ez? Horrek ze batasuna ematen duen, ez? Aurrea egiteko. Orduan, bidean atera dian gogoetatako batzuk izan du dia, askotan hori nola reproduzitzen ditugun gauzak eta gainera justifikatzen ditugun, ez? Justifikatzen dugu gure artean soldata diferenteak egotea, ze jende batek ardura gehiago dauzka. Gertatu daiteke hori, ez? Baina, erabaki dezake gure ardura horiek banatzea, ez? Batzutan trampa ere erabiltzen da horrekin, ez? Banatuko ditugu ardurak, goazen lehenengo dirua banatzea, ez? Eta argian hortik hasi ginen. Argian erabaki hori hartu eta hurrengo hilabetean hasi ginen denok berdin kobratzen. Eta hasi ginen denok berdin kobratzen, eta orduan gero jarri genitu mailan gainean ardurak. Sail, zein dira sail honetan dauzkagun lan guztik. Eta jarri genitu mailan gainean, ez? Eman zigun baita ere zer pentsa, nola
nola katalogatzen ditugun ere lan desberdinak, hori ere gure barruan dauden jerarkiak dira, ez, erreproduzitzen ditugunak, ez? Zergatik lan batzuk balio dute gehiago beste batzuk baino? Zergatik justifikatzen dugu, gehiago irabaziko dula alako etxe baten barruan, alako lanak egiten ditunak, beste honek baino, ez? Gero esaten duzu, denok egin behar ditugu gauzak ondo. Norbaitek ez badu bere lana ondo egiten, naiz eta sozialki gutxien baloratuta egon iruditzen zaigun ez dela funtsezkoa, ez du funtzionatzen, eta pandemian bai ikusi dugu, ez? Justo beharrezko nadian lanak askotan diala gutxien baloratutakoa dianak, eta ze importanteak dian, horiek ez gelditzea, ez? Gelditu ez dian lan bakarrak dira, adibidez, ez? Jarri beharko banu adibide bat, izango litzateke, ze importantea dan produktuak diseinatzea, ze importantea dan horiek denak internetere egotzea, ze importantea dan horiek denak albisten bide sustatzea, baina gero, eskaera bat jasotzen dugunean, pertsonak dagokionak ez baldin badu ondo biltzen paketean eta dagokion helbidera bidaltzen azkar eta fallatu gabe, ez dakiz zenbat iraungo duen internet bidezko den da horrek, ez? Jendeak egingo du behin proba, esango du fetzait iritsi, ez naiz gehiago fiatuko, ez? Beraz, ze importantea da lan hori, ez? Askotan, ikusi besterik ez dago Amazonen, ze lanpostu dian horiek, ez? Orduan, eman zigun zer pentsa, nola baloratzen ditugun lanak, ez? Eta nik uste egin genuela apustu, langile guztion artean, banatzeko mota desberdinetako lanak egin zitzan bakoitzak, pixkat. Bueno, gehiago redakzioaz dakit, baina redakzioa nola egin genuen, ez? Redakzioko lan guztik zein dira, hau. Bueno, denok egingo dugu lan mota desberdinetatik berdintxu, bai? Honek plantatzen du galdera bat, uste dutela erantzun guztiak diala onak, edo garaika jondetekela aldatzen, ez? Pixkat igual ulertu genula garai hartan behintzat, eta hola segitzen dugu berdintasuna hola, ez? Denok denetatik. Eta alde oso ona dauzka, ze denok trebetasuna garatzeitugu, baina, beste modu bat izan daiteke, pertsona batek esatea, ez? Nik gustona eta ondo nahi dituten lanak mota ontakoak dira, eta ez dut zertan denetatik egin behar, ez? Eta horregatik ez naiz, ez gehiago ez gutxigo beste bat baino, ez nire lana gehiago gutxigo du, eta deno soldata berdina merezi dugu, ez? Hori beste bide bat izan daiteke, pixkat, diferentzietatik ulertzea berdintasuna. Ustez beti dagola tensio hori, ez? Bizitzan, eta ondo dagola eztabaidatzea eta zehatzea. Eta, pixka bat ondorio bezala baita ere, olako krisi momentu batean, ez? Aurretik baldin baditugu lantzen ditugun gai batzuk edo oinarri batzuk, konfiantza eduki behar dela, ze momentu horietan ateratzen dira, ez? Ez dakit, gurean asko hitz egiten da bizitzari buruz, eta beste eredui buruz, eta gaur zuen adibideak entzun ditugu hemen, eta eramango ditugu argiara, eta kontatuko dugu, entzun dut, eta egiten dutela Hernaniko Udaletxean, eta badago beste estudio bat horrela lan egiten duna, ez? Eta, hartzea esponja bat bezala, ez? Gustatzen zaizkigun gauzak, funtzionatzeko moduak, momentun igual ez diogu bilatuko praktika zehatz bat gure oraingo lanean, baina horiek denak hartu, eta gero krisi momentu bat iristen danean, bazdakigun nondik, baina ateratzen zaizkigu, ez? Igual ateratzen zaizkigu amets forman, edo ateratzen zaizkigu proiektu berriak zehatzakoan, ez? Eta pixkatu uste argian hori gertatu zala, hasi ginen soldata berdintzetik, jarraitu genuen ardurak banatzen, eta konturatu ginen, zuzendaritza bera ere zala, konpartitu genezaken zerbait. Orduan, ordura arte gure kulturan, argian zuzendaritzan sartzen zinean, garai hartan zuzendaritzan zegon jendeak ikusten zulako norbait berria sartu behar zala, eta ikusten zuten, pertsona hau egokia irudituko zaigu honegatik eta honegatik, venga, sartu zuzendaritzara. Eta zuzendaritzako kide zinean, lertzen zinean arte. Hartu motxila eta segi, nahiz arte, pun indun arte, eta ez? Eta, honek soldata banatzeak eta ardura banatzeak eta bestera batean funtzatzen hasteak, eman zigun hortaz ere zer pentsa, ez? Ze alde honak dauzkan ardura postuak urte batzutarako izatea eta ez luzatzea, ze alde hona dauzkan denok ardura postuetatik pasatzeak, ez? Eta horrek ere, gure erakundea aberazten dula, ez? Ze bakoitza da desberdina, orduan bakoitzak egite gauzak modu desberdin batean, eta azkenean denboran,
erakunde horrek irabazteitu kualitate desberdinak, faseka bezala, ez? Orduan, horren denaren ondorio izan zen, zuzendaritza gaur egunean rotatiboa dela, 5 urterako sartzen da jendea zuzendaritzan, eta orain, bazkideok erabakitzen dugu, zein dan urrena sartuko dana. Ja ez da zuzendaritzako jendea erabakitzen duna, baizik eta bazkideon artean, eta denok badakigu noizbait, sartuko gehala, ez? Orduan horrek asko aldatu digu ikuspegia, soldata bateratzeak aldatu zigun ikuspegia implikazioan denok pauso bat barrura iteko, ze denok berdin kobratzen dugunean, eroritzen dira, berdintasuna irabazten dugu gauza askotan, ez? Eta orduan ja mailan gainean ateratzen denean arazo bat edo lan bat egin behar dana, ez gaude inori begira, ez dago goragokorik, gure artean dago erantzuna, ez? Denok inplikatzen irabazi dugu, eta zuzendaritzatik pasako gehala jakiteak, noski aldatzen digula begirada ere bai, ez? Aldatzen digu ja, koestente izatea momentu hortan zuzendaritzan dagonari zer tokatzen zaion egitea, norbera nola lagundu dezaken, norbera jakitea biharko egunean hor egongo dana bera dela, ez? Eta, zuzendaritzan dagonean bakoitzak bere prozesua darama, eta gero ateratzea ere, oso momentu intensua eta potentea da. Eta azkenean, prozesu guztiontan ere asko landu dugu gaia izan du da boterearena, ez? Nola ulertzen dugun boterea, boterea ez dela beti kanpoan dagon gauza txar hori, lortu behar duguna, segur lortzen dugunean dena mundua txintxoa izango da. Eta ez dela ere puskatu behar duguna, botereri gabe, boterea gure artean dagoela, eta gure gorputzetan bizi dela, eta zeharkatzen gaitula, eta denok daukagula botere mota desberdinak, eta, gure artean beti sortzen diala botere harremanak eta intelektuatzen dutela, ez? Orduan, gai horiek atera bartean maialen gainera, hitz egin, lasai, eta haupa, viaje bat, tripak etengabe mugitzen dizkiguna, baina, hola goaz ere bizitzan pixkata berazten, osake. Hoxe. Xabi, zuretzako galdera. Eragile askok eragiten dute herri bateko ekonomian. Jendarte antolatu batek bultza dezake udala ekimen zehatzak abian jartzen? Bai, noski. Eta nik uste ezinbestekoa dela, ez? Askotan gertatzen zaigulako administraziotik ikuspegia galtzeko arrisko eduki dezakegula, ez? Eta herri eragileek ematen digutela askotan, hemen dago eta realitatea hau da, ez? Eta nik uste ezinbestekoa dela, eta gehiago esango nuke, edozein tokitan egon daiteken ekimenik onena dela eragilek sortu edo bultzatu dutena. Eta beharrezkoa dela eragile eta administrazio publikoak, kasu honetan udalak, elkarlanean aitzia udalak badulako bitartekoak baditulako udalak, baino bitartekoak eukitziak ez baduka beste sustengurik, uste emaitza ez dela berdina izango. Eta alderantziz ez, gogoa eta bai eta bitartekoak falta balin badia, zaila izango da ez. Orduan uste beharrezkoa dela eta prozesuak emaitzik onenak modu hortan eduki dezaketela. Ez ditu, eraldaketa sozial bat egongo bada, denontzat izan beharko du. Nola heldu gaitezke proiektu komunitarioetik jatorri anitzetako herritarrengana? Igual, ondan, nik ez dakatolako soltura teatzeko, eta igual beste esperientzizeat bat kontatuko dut, eta da harpidetza prozesuana, badaukana orain arte esandakoarekin pixka lotura, gu kontuatzen ginen hori, garai oso zailak diara eta oraindik zailagoak etorriko ziala, gure irakurlegoa geroz eta anitzagoa zala, adinez, jatorriz, herriz, alde guztietatik, eta orduan nola erantzun horiei denei, ez? Zuk esan dezun bezala, nola egin denentzat, ez? Orduan, hasi ginen, prensan ohikoak dian harpidetza ereduekin, XL, XXL,
arpidetza erdia, laurdena, solidario, bueno, hasi ginen, horiekin bueltaka. Eta etorri zanen kide bat urrengo egunean da esan zuen amestu intzula, lehen esan deguna, ez? Ba, nola. Eta egotu zala Hernanin hitzaldi batean, ba ez daki, gaur egungo pentsalari baten hitzaldian edo, eta arek esaten zula, ba, gauzak beti berdin egiten baldin baditugu, ba, maitzak beti berdinak diala, eta orduan desberdin pentsatzen hasi behar ginala, ez? Eta hortik sortu zen gaur egungo arpidetza eredua, gehiago esaten duna, guri jendeak zergatik jarri du argian beti dirua. Erosi zezaken kioskoan astero. Zatik ez du astero erosten kioskoan, eta bai egiten du urtean behin ingreso bat urte osokoa. Ba nahi dulako proiektu komunikatibo independente bat euskerazkoa Euskal Herriantzat, Euskal Herri osoantzat. Hoi nahi du, eta hortako jartzen du dirua. Eta esaten genuen, bueno, ba jende hori azkenean proiektu bat bultatzen nahi da. Ez da paper bat erosten ari, ez? Ez da esan genuen, bueno, ba horri tiraka, zergatik ez ditugu ja kentzen muga guztik eta gure buruko klasifikazio guztik, ez? Zergatik ez dugu jendeari uzten aukera irekia. Zenbat diru jarri nahi dezu hemen? Eta pixkat soldata sistemakin bezala, horrek ez zaitu gehiago edo gutxi egiten. Ez da XXL arpidedun bat edo S arpidedun bat, guretzako argia jende guztik dira beharrezkoak, eta denek aberazten dute. Eta bakoitzak egiten du aportazio bat, denok desberdin. Zatik denok desberdin. Ba denon egoera bakoitzarena desberdina dalako, ez? Eta inkluso bakoitzaren atxikimendu ere desberdina dalako, eta oso libre da, eta denok, ez dakit, aniztasuna gauza politia da, ez? Orduan, gaur egunean bakoitzak nahi duna jartzen du, eta argia hartzen du berak nahi duen bezala. Batzuk esaten dute, internetetik irakurtzeko ohitura daukat, eta niri ez ezer etxera bidali. Beste batzuk, ni ez zaizki pantaila bat ere gustatzen, eta nik astekaria jaso nahi dut. Beste batzuk, nik irakurtzen dut, baino ritmo mantsoagoan, gehiegi sortzen dezue, nik hilabetean behin nahikoa dut. Orduan, diru gehiagok ez du ekarriko gauza desberdin gehiago etxeratuko dituzunik, eta zuk erabakitzen duzu, zenbat diru jarri nahi dituzun, orain, aldatzen jun daitekela zure egoera ere aldatzen dualako, eta eraberean argia nola jaso nahi dezun. Hori ere aldatzen jun daitekela, zure bizitzare aldatzen dijoalako. Bat ez da bestea baino gehiago, ez dugu bultzatzen konsumoa, ez dugu bultzatzen, uzten ditugu ateak irekita. Zein izan zen emaitza? Bueno, guk gure arpidedunak beti danikoak ezagutze ditugu, eta guk Euskal Herria ezautzen dugu. Eta bagenekin ze pasako zen. Baina, lehenengo aldiz entzuten zutenek, esaten zuten, osea, 0 euro jarri, eta hartu dezake pertsona batek dena. Eta esaten genuen, bueno, bakigu ez dela gertatzen. Eta bestalakoak ere egongo diala. Esango dutena, jarrikoet oain arte jartzen duna baino doble, zatik badakit beste jende batek ezingo dula jarri, eta nahi dut jende horrengan iristea. Eta hoxe pasatu dana. Gora egin degula proiektura batuan jendetan, eta gora egin degula bataz beste bakoitzak jartzen zuen ekarpenean. Orduan, bueno, nola egin pixka aniztasunari, ateak irekita. Eta bakoitzari utzita, egin ezala bere ekarpena, bere moduan, eta bera dan bezala, ez? Denak saiatu berrean sartzen, zabernitik. Zongi, eskerrik asko. Beste ekarpenen bat edo zuen aldetikan? Bale, Karmeleri ingo dio beste hurrengo galdera. Karmele, zer behar du hasi berri den proiektu batek bizirauteko? Nola lagundu dezakete komunitateak eta erakunde publikoek? Orain egun, gaur egun toki fisiko bat eukitzea nahiko zaila da, ez? Azkenen kompetentzia handi dauzkazu eta internet mundu erraldoi horretan oso zaila da zure proiektu ezagutzera. Baina, erakundeek proiektu edo herri bakoitzak sustatzen badu kontsumo responsable bat herrian egiten dena, herriko jendeak egiten duena, nire ustez lagundu dezakela era batean jendearek ekonomia zirkular bat izaten eta bertan kontsumitzen badugu, bertan geratuko delako diru hori, ez? Nire ustez erakundeek eta herritako udalek apuestu egin beharko lukete komertzio txikian, azkenean bestela galduko da. Kasu honetan, Xabi, zuk esatekorik? Ez, erabat ados, ez? Ze esan. Ze ez da, azkenian
tokiko merkataritzak zerbitzu bat ematen du, eta ez salerosketa zerbitzu bat. Herriari beste zerbitzu bat ere ematen dio, dela argitasuna, segurtasuna, kalean bizitasuna, eta horiek udal batek ezin ditu ordaindu. Osea, ordainezinak dian gauzak dira. Orduan, udal bati interesatzen zaio hori egotia, ez? Herriari beste lehen esate genuen ondasunaz aparteko aberastasun bat ematen diolako, ez? Eta ustet udalak ala izan behar dula, ez? Gure kasuan beti egon gea tokiko merkataritza elkarteekin eta elkarlanean, eta are gehiago igual pandemian gehien sufritu duten hontan, ez? Eta hor argi genuen, ez? Eredu asistentzialista bat badala, eta guk ere aplikatu dugu dala diru laguntzak ematearena, baina guk askoz ere inbertsio handiago egin genuen erosketa sustatzeko bonoetan, ez? Oraindik ere, justu aste honetan laugarren txanda edo jarri da martxan, eta hor nolabait ere badalako jendeak ohiturak aldatzeko sistema bat, ez? Errestasunak ematea udalak, ohitura batzuk sortu ditzagun aitzaki honekin, eta ez dadila izan behin justu pandemia bukatu danean. Goazen puskakaita urtean zehar, jendeak ohitura horiek ikasteko, ez? Eta hortan gabiltza, eta uste beharrezkoa dela. Bueno, beste galderara emate botakoet. Nahi dezuenien beste edonork parte hartu dezake eta galderaren bat balima dago luzatu lase asko, Ni bitartean galdezka jarretxukoet. Edonork erantzun dezake, bai? Bizitzen ari garen pandemia egoera honek agerian jarri ditu, lehendik ere egon bazeudela bagenekien hainbat krisi, ekonomikoa, ekologikoa, soziala. Uste duzu egoera hau baliatu dezakegula herritarrei gauzak beste modu batean egin daitezkeela erakusteko? Bai, nire ustez egin beharreko gauza da dela, ez? Nire kasuan adibidez justo pandemian erdian ireki dut eta boom honekin topatu naiz, baina ikusi dut herritarrak ere bilatzen dutela zerbait berezia edo pertsonalizatua edo nahi dutela jakin nondik datorren gauzak, nola eginak dauden, eta azkenean guk aukerak ematen baldin badizkiegu beraiei iritzu zait potentziatu daitekeela gehiago, eta bai pandemia delako, baina gerora ere jarraitzeko zerbait izan da dira. Bai, bueno, oso ados, esan dezunakin. Oso pertsonala da zerbait, baina sensazioa, oso muituta gaudela bezala denok, ez? Eta ez dala bat ere erosoa, ez? Orduan, gaudela alako, prozesu luze, asko dana, tensiotik, asko dana. Ez dut uste, ez dut uste bizi degunik, positibotik eta oberako izango da, eta aldaketako oberako izango da, ez? Sensazioa pixkat aldatzen ari zaigula dena, ez degula guk gidatzen aldaketa hori, ez? Ez dakigula oso ondo ere nundik nora, baina bagoa zela bezala, ez? Eta hor pixka gehiago, konfiantza da lehen osan duguna, ez? Esatea, baterako da zerbait, baina igual ez orain, igual gaur ez azkago erantzunak, ez? Baina pentsatzea, positiboa bezala adibidez bai bizidet, jartzen gaitula bizitzeko moduei buruzko galdera hundien aurrean, ez? Nola denok sentitu dugun, baita hil gintezkela egun batetik beste ere, nola denok ikusi dugun dena gelditu zitekela, dena izan zitekela oso bestera batekoa, eta dena zala posible, leheno ez ziteguna iruditzen posible zanik eske gertatu da. Positibotik ikusta izango litzake, badala momentua igual, bakoitzak eta kolektiboa bizitzari buruzko galdera politenak iteko, ez? Egitan zer baloratzen dugun, egitan nola nahi dugun bizi, egitan zer ikusten diogun zentzua, eta nola eguneroko bizitza bea asko komplikatu zaigun, eta ez? Oain, energia pila bat behar dugun, leheno azkarreten egiten gozak egiteko, igual pentsatzea bakoitzak ere, zertan eman nahi duen denbora, zertan da, nun, ez? Eta, behar, komertzio txikira etorrita, ez? Nik uste sentitu degula herrian bertan gelditu eta herrian erosteak bizitzeko modua dala, ez? Eta leheno, 1000 argudio genitun,
joera orokorrak ematen zuen lekutik juteko, berdin beste gauza batzukin, ez? Zenbat denbora eman nahi dugun lasai irakurtzen, edo hizketan, ze jendekin egon nahi dugun hizketan, da ze konpartitu nahi dugun, ez? Bueno, ez da txikik, baina, bueno, bizitzako. Agian honek aukera ematen digu, ez? Herrian dauzkagun gauzak, komertzio, pertsonak ezagutzeko, ez da aukera honek. Bueno, beste galdera bat luzatuko. Hirutoki oso ezberdinetatik zatozte, gaur. Non topatzen dira proiektu komunitarioak, erakunde publikoak eta ekintzaileak? Nola egin dezakete arraun txalupa berdinean? Ez, olako metaforekin eta ber nola erantzun nuen, ez? Nik uste sortu inbarriala ekosistemak elkarrekin txalupa berian arraun egiteko, ez? Pixkanaka badaudela adibideak eta saiakerak olako gauzak abiatu dituztenak, baina ingurunera sortu eta landu behar dela, ez? Eta esaten una gauzak korrika eta presak egitea zaila da, denbora hartu beharko dana da, kontestu edo testuinguru horiek benetan diseinatzen hoi eman dadin, baino elkartopatu daitezke noski. Batzutan sensazioa izaten da, ez? Batzuk alde batetik besteak bestetik eta momentuan gainera kontrajarri egiten diala, ez? Eta hori askotan eragile eta administrazioen artean izaten da, ez? Administrazioak du boterea eta eragileak bizitzen du boteretik ez dela egiten, eta administrazioak bizi du eragilea mehatxu bezala zalantzan jartzen dulako beak egiten duna, ez? Bueno, guazen eskema horiek puskatzea. Guazen puskatzea eta eragileak daude, zoritxarrez administrazioa publikoa iristez dalako toke askotara. Eta eragileak iristen dira, ez orduan denak elkarren beharra badaukagu. Eta ekosistema horiek sortu behar ditugu. Bai, nik ere ados nago, igual eskema batzuk diala pixka gainditu behar ditugunak, ez? Eta uste dut, bakoitzak eduki behar dula garbi momentu bakoitzean bere funtzioa zein dan, eta bere rola zein dan, eta besteak ere ikusi zentzu hortatik, bere funtzioa eta bere rola zein dan, ez? Eta igual pixkat, hoi da, ez ulertu hainbeste dena elkarrekin berdin egin beharreko bide bat bezala eta bestela sarratu beharrean, bakoitzak badaukala bere eremua, bere rola, baina bueno, bakoitzak eragiten dunak, berari ere aldiola zerbait ona ekarri, nahiz eta ez parean eta gauza guztetan ados egon, ez? Eta, bueno, guk adibidez hori edabide independiente, bueno, esan dugu, langile gehala jabe. Eta hor baina baitzan dugu pixkat, kultura bat landu behar degula, ez? Oso kutsatutako harreman eredu batzu daudela medioen eta instituzioen artean. Eta ez dakit, instituzioek hitz egiten dietela medioei dirua beraien patrikatik jarriko balukete bezala, eta gainean ze eskurpulo gutxirekin hitz egiten duten berehala edukietaz. Osea, medioek argitaratzen dituzten edukietaz. Eta hori uste dut, bi aldetatik landu ez dan harreman badalako, esan nahi dut, onartzen dan jokatzeko modu bat dalako, inkluso medioen aldetik ere ulergarri bezala ikusten dalako, publizitatea jartzen baldin badute, edo diru laguntza ematen baldin badute, parekoa izango balitz bezala, eta ze ikusi dauka. Osea, instituzioek publizitatea jartzen dute, beraien ekimenen berri eman behar dutelako, baina segmentu desberdinak dauzkaten medio guztitan, eta irizpide alik eta objektiboetatik, eta horrek ez du zer ikusirik medio horrek atera behar duen. Eta uste ez egula bi aldetatik inola ere joko hortan erori behar. Oso jun naiz nire sektorera, ez? Baina, bueno, pixkat ikusteko ere, esaten danean elkarlana ez dela elkarrekin, ez dakit, ezkondu eta deno berdi, ez da hori, bakoitza duka bere eremua, bakoitzak egin dezala ondo bere lana, eta batzutan, lan hori parean jungo da, beste batzutan ez da parean jungo, baina eduki dezagun pixkat prisma orokorragoa esateko. Bueno, baina bakoitzak, Euskal Herri honetan bakoitza dauka bere lekua eta funtzioa, ez? Guztiz ados esan ez dutenekin. Azkenen askotan oztopoak daude, ez? Beraie daukatelako beraien nivel hori, eta gu gaudelako, nire kasuan ekintzaile moduan, oztopoak daudelako,
zerbait berri ireki nahi desunean, eta ate asko izten zaizkizula, baina denok arraun egiten badugu era berean, azkenean denontzako onura izango delako, hori bai. Eta nire aldetik azken galdera, herriko EH Bilduk lanean jarri zaituzte. Jarri ezagun lasarte horia EH Bildu lanean orain. Irudikatu ezazue 2031ko lasarte horia. Bakoitzak aldatzea gustatuko litzaizuken ezaugarri bat eska dezakezue. Nien ez lasarte horiatarra. Orduan, base aldatuko nuken, ni 2031an ez naiz udaletxean egongo. Baina, hemengo kideren bat udalean gobernatzen egotia aldatuko nuke. Gustura baina. Herritar gisa. Herritar bezala, pentsatzen dut hori gertatzen balin bada, beste politika batzun martxan egongo diala, ez? Eta herritarrak diala mesedituko dianak. Orduan, zehazkiz nuke jakingo esaten, baina seguro horrek aldaketa positiboak ekarriko lituzkela. Nire ustez ere amestea ondo dago, ala badago, eta nire kasuan ekintzaileen alorretik komertzio txiki horiei bian egotea, indarra hartzea herriarentzako onuragarria delako, eta iritzu zaitelako herritarrei eman aldiela balore hori, eta herriari ere bai. Entzutea pixka bat ez iztea komertzioak, eta jendeak pandemia honetan ikusi den bezala herrian geratuta herrian aukerak daudela, geroz eta aukera gehiago egoteko herriari entzun gehien bat, ez? Herriak ere parte hartzea erabaki ezberdinetan, edo ekitaldietan, edo dena delakoan. Bueno, argia dago erraustegitik gertu. Eta orduan esan dut, guk asko hitz egiten dugula eta asko amesten dugu, eta, ja ematen du ezin dela, ez? Baina, guk amesten genuen etzala egingo, eta orain amesten dugu gelditzea, noizbait. Eta iruditzen zaigu lur pila badagola hor. Izan zitekena oso bestelako eremu bat, eta ez diala proiektua falta. Eta pentsa erraustegi hori gelditzen dela, eta dagoen lur pila hortan, denon artean sortzen dugula zerbait oso anitza dana, eta jende pila baten eguneroko bizitzan eragingo luketna, batzuk baratza egiten dutelako, beste batzuk etxe bizitza hor daukatelako, gu argia oso gustora han egingo genuke, beste ekonomia sozialera aldatzaileko gauza batzuk, esan dezun kontseilua, berdintasun kontseilua, holako kontseilu batzuk, eta, ematen du beste batzuen plana dela hor kartzela bat egitea, ez? Eta, ez ezagun onartu kartzela bat gehiago herri hontan, eta, ez ezagun onartu kartzela bat gehiago, eta erraustegiakin bezala iristen baldin badia kartzela egitea, kartzelaren ispilu hortan etengabe begiratu daitezela, ez? Gure herriak ze jende bidaltzen duen horrea, ze baldintzetan dauden, zergatik gertatzen den hori, eta atera ezagun jende guztioi, eta, osake, 2000 eta zenbat esan dugu, gaita? 31. Politia litzateke hori, eremu hori erraustegirik gabe eta kartzelari gabe eta holako proiektu pila bat, lur pila bat dago, kriston paisajea daude, tokia oso da.